Homo basuriensis, edo nola giza jendea zaborra egiteko sortu zen. Saltzailea, eskenan sartzen da tramankuluz beteriko gurditxo batekin. Abenturako materialeak, puentin, eskeitin, treikin, raftin, murgildu zaitez zur korrenteetan, eta zure kontu korrentean murgilduko gara gu. Eroslea korrika pasatzen da aurretik. Adrenalina txute bat? Ez, kolokatuta nagoia da, Euskaldunako astilleroetan nabil soldadore. Soldadore, soldata dottore. Eta parkatu baina hartxandara igo behar du. Hartxandara, nondik, por la cara norte, por la cara sur? Por la cara, besterik gabe, lanorduetan ari naiz. Abenturatxo bat daukat hotel diskretu batean. Ze abenturatxo mota? Kontau. Ezin dizut kontau, nire kontua da. Eta neskarena, eta konserjearena, eta garbitzailearena, eta taxistarena. Egia, eta nire masterena ez alda irrati entzuten egongo. Aztu otela, zuk anonimatua behar duzu. Tori aventureroaren kitosoa, denda losakuak, navaja mil usos, infernilloa, kazerolak, eta interina filipino bat. Saltzaileak tramankulu guztiak ematen dizkio. Eroslea gainezka dago. Primeran! Hau ere, ondo etorriko zaitzu? Kondoi bat ematen dio. Kondoi bat oso ondo. Kondoi bat. Aventura gutxitan egona zara, Hau, emergentziazko kantinplora bat da. Jakina. Hau ere, ondo etorriko zaitzu. Beste kondoi bat ematen dio. Beste kantinplora bat? Mesedez. Ez esan! Pospoluak ziku gordetzeko, medizinak eramateko, tiragoma bat egiteko. Ez duzu inoiz preservatibo bat ikusi? Jakina. Eta zer, neska, ondo dago? Arnazak entzeko modukoa. Orduan eraman zazu oxigeno bombona hau. Oxigeno bonbon ematen dio. Gutxi pisatzen du. Utxik dago? Eta zertarak nahi dut. Edo zein basterretan botata usteko, gizona. Oso ondo. Eta bide batez, hartu zabor poltzau eta barreiatu zazu menditik. Ez dakit guztia eraman izango dudan. Zuk ez duzu zamarik eraman behar, horretarako dago zarpa. Zarparik daukazu. Zarpa batik bat, ofertan daukat. Plastikozko Mazinger Z bat ematen dio. Baina honek ez dit motxila eramango. Ez, baina eramangarria da bera berez. Eta inglesa ere, badaki. Ez aio zerbait. A ver, take my mochila, majete. Panpinari argia pizten zaio. Ikusten argia? Horrek, oh yeah, esan nahi du. Ze potxoloak itmitxu. Brujulari baduzun? Galduta zaude, orduan hartu hau. Liburu bat ematen dio. De donde venimos a donde vamos, estamos solos en la galaxia o acompañados, guía práctica para orientar tu vida. Niri asko lagundu zidan. Lehenago, jonkin askagarri banintzen eta orain, drogodependientea nahi. Ni ez naizen hori! Inoiz ez da jakiten noiz. Hartu hau, bada espada. Kasko bat ematen dio. Nola jakingo dut erortzen ari naizena? Lurra nola igotzen den ikusiko duzu. Ze emozionantea bideokamera bat duzu. Espedizioa grabatu nahiko nuke al filo de lo imposible. Imposible! Imposible zer! Filoa! Ez dago filorik! Baina bai, afiladore bat. Afiladorea ematen dio. Benetan ez dakit nola askertu guztia. Zure irribarrearekin konformatzen naiz. Baina hori agian gehiegi eskartzea da. Beraz, eman zure kreditu txartela. Kreditu txartela hartzen dio. Eskarrik asko. Kaka, ezin dut hartxandara igo. Lanera bueltatu behar dut. Orain? Bokataren ordua da. Beste batean igoko naiz hartxandara. Igotzen zarenean eman gorantziak maniari, nire partetik. Baina, nola dakizu bere izena? Ez dizut esan. Nire emaztea da? Ze koinzidentzia! Mundua mukiz beteriko zabor poltza da, gizona. Aventurako materialeak, puentin, eskeitin, treikin, jaftin, murgildu zaitezut korrenteetan, eta zure kontu korrentean murgilduko garagu. Saltzailea badoa bere gurdiarekin. Eroslea berriz, erositako tramankulu guztiei begira geratu da. Egoera horretara nola iritsi den pentsatuz eta bide batez, gure giza kondizioaren irudi esanguratxoa konposatuz.